Horrelako etortzen zarenean, ez dakizu ondo nondik hasiko zen gauza batzuk prestatuta ekartzen ditu, baina bestatik badakigu bat-bateko gauza asko gertatuko diala, gero bertan dagoen girua, gero momentun burura etortzen zikizun gauzak eta esaten hasten zea, eta horren arabera gustora aritu naiz, zetigen batzutan gauza bat azaldu nahi duzu eta igual gertatzen zaizu, ez dakizu, ez dezu ondo esaten edo trabatzen zea, eta gero konpontzen hasten zea, eta luzatzen hasten zea, eta okerrago izatea, zetigen oendikan, askatu beharrean oendik ezen nasiago egiten duzu, baina ez nik uste nahiko ondo eta pozik aritu naiz horregatik ere bai. Eta gero, bueno, pixkat tarteka nekia bezala sentitzen hasi, baina nahiko ondo buelta eman diot. Eta, bueno, ez dakit oso, hemen egiten ari dianarekin gaina oso gauza interesgarria iruditzen zait, egiten ari diana, edo unibertsitate bat gauza hauetaz arduratzen hastea eta guzti hauetaz interes bat hartzea, gauza guztiz berria da, eta, bueno, guztiz bat etorri naiz, eta bide horretan pozik ibili naiz. Bueno, euskarazko kultur transmisio gradundoko honetan, nik hitz egin dut batez ere, edo defendatu dut tesi bat, eta tesi hori da, euskaldunok ez dugula euskarazko kultura ezagutzen. Hori dinogunean da, 700.000 bat euskaldunetatik, 8.000 baino ez dugula euskarazko kultura konsumitzen. Hor esan nahi du, gehiengo batek ez duela konsumitzen. Ez konsumitzaren arrazoiak asko izan daitezke, baina bai pentsa daiteke ez ezagutza dela. Horren arrazoia. Beste tesi bat izan da, euskarazko kultura ezagutzen ez dugun bezala, Espainiako, Frantziako eta kultura anglosajoiak oso ondo ezagutzen ditugula. Eta gainera inolako aleginik egin gabe. Etorri egiten zaizkigu, guk inora bila joan gabe. Beraz, lortu beharko genukeena, zer da? Euskarazko kulturaren konsumitzaile pasiboa dena, konsumitzailea ez dena, gutxienez pasiboa izatea. Euskarazko kultura konsumitzen ez duena, gutxienez berak aleginik egin gabe, jasotzea informazio hori, gero berak aukeratzeko konsumitu edo ez. Beste kulturekin gertatzen zaiguna da, nahi gabe ere, hori guzti hori konsumitzen dugula, nahiz eta pasiboki izan, baina euskaraz ez. Eta hor gabezia itzela dago, ezta? Eta bueno, nik gero hitz egin dut gutxi gora bera dakidanari buruz, eta da euskarazko literaturari buruz, eta hitzaki eduki dugu, duela 2 aste larrabetzen egin genuen literaturi eta horren balorazioa. Eta horren balorazioetatik, nola ikusi den, euskarazko literatura sistema desegituratuta dagoela, autonomoki funtzionatzen dugula, eta behar izana dagoela hori apurtu eta egituratzen hasteko. Eta gero beste hildo bat defenditu dut, Antxon Lukuk Euskal Kultura liburuan defenditzen duena, eta da kultur kolonizazioari nola aurre egin.